Basque Cyber Security Center erakundean Eusko Jaurlaritzak hala nahita eta industria arloarekin lankidetzan, zibersegurtasun industrialaren ekosistema garatzen ari gara. Euskadi arlo horretan nazioarteko erreferente bilakatu nahian. Ekosistema berriaren bidez, Euskadi marka sendotu egingo da zibersegurtasun arloan. Lurraldearen garapen ekonomikorako aukerak berriak sortuko dira, Euskadiko industria eremuan digitalizazioa finkatuko da eta gizarte digital babestuagoa lortuko dugu. Ekosistema berria zimendu ezin hobeen gainean eraikitzeko, nazioarteko erreferentziazko 12 hub aztertu ditugu. Zibersegurtasun arloko 85 eragile garrantzitsu elkarrizketatuz. Euskadiren indarguneak eta hobetu beharrekoak ezagutzeko aukera eman digu. Sendotzeko balio dezaketen praktika egokiak eta aukerak identifikatzeko, bere ezaugarriei balio eman eta lehiakorrago izateko. Baina gure aurreikuspenak zibersegurtasunetik harago doaz. Talentua sustatu nahi dugu. Euskadiren indar ekonomikoa agerian jarri, ekintzailetza zabaldu, dinamizazio akademiko eta teknologikorako ahaleginak bildu, eta herritarren babes digitala hobetu. Helburu horiek lortzeko, 30 ildo estrategiko eta 65 ekintza definitu ditugu honako eremuetan. Balio ideia berriak sortzea, talentuaren garapena, transferentzia eta erretentzioa, inbertsioa erakartzea eta aukerak sortzea. Helburu ilusionagarri eta lorgarriei erantzuten dieten ekintzak. Euskadi 2025erako zibersegurtasun industrialeko erreferente bilakatzea. Hori lortzeko ezinbesteko ekintzardatz batekin. Talentua herrialdearen egiturazko aktibotzat hartzea. Zibersegurtasun industrialaren euskal sistemaren bilakaerak herrialde ikuspegiari erantzuten dio. Etorkizuneko Euskadiren oinarriak jarriko dituen proiektu integratzailea. Helburu horretara bideratuko ditugu gure ahaleginak.